Hazilanek egiten dena pixkat lagundu beraien helburuak identifikatzen, eta gero era berean egitasmoak ere badauzka beste atal batzuk, eta praktikak eta hainbat baliabide eta errekurtso daude, eta egitasmoaren helburua da beraien enplegagarritasuna hobetzea, lan merkatuan berriro txertatzea, eta behintzat beraien lan aukerak hobetzea. Hiru atal ditu: aktibatu fasia, prestatu fasia da, prestakuntza teknikoa egiten dugu. Eta gero baliabide bat aukeratzen da lanekin kokatu edo talentu ihesa. Gerturatzeko Urola Kostako Udal Elkartera, ze Hazilan egitasmoak landuko ditulako hainbat gaitasun bere buruangan sinesteko, salmenta hori hautaketa prozesuetan hobeto egiteko, eskualdeko enpresa bat ezagutuko du, eta era berean bere curriculuma balio erantsi hori izango du, ez?